Lehen esan dute moduen, bigarren bideokin gatoz. Oinguen beste pare bat hiru bat jolaz proposatzen dutzuet, erronka modura, bale? Eta hasiko ere, etxien topo dituten papel txuri honekin. Ikusten duzu, papel txurixa dire, normala dire, guk etxien dauzkagona mogokuak. Eta putz magiko bat inizkero, behitu zepazten den papel txurri honekin. Papel honek, bihurtu diez bapatien, 10 euroko biletiak. Danak baliozkoak eta ederrerrak, ezta? Ederto, honek eroko hemen utziko ditugu. Eta bigarren jolaza, botella utz honekin, bai? Ikusten duzu botella normala dela, eta hau mobil normal bat. Eta ikusten dugu ze pasatzen da, bi honek akartzen direnien, bai? Bat, bi, eta bi. Eta halako baten, atrabeza dutzen dago, mobila botila eta hortxe barruen geraketan da. Ederto. Eta proposatzen dutzueten azkenean jolaza, ingot, soka honeaz, zutik ipiniko naz, eta hantxe tiratu, eta oin soka aherketan da, 3 korapilo egina. Bale? Inizu etxien, praktikatu eta ber urtetzen dutzuen. Hala, ondo pasau. Agur!